Era luzeak gainera eta Arrasateko Alderdi Sozialista akordio horretatik kanpo geratu da, baina eragile guztiek dei egin diote berriro ere akordiora hurbildu dadin. 2014 urteko bigarren erdian jarriko dute martxan adostutako sistema eta orduan kenduko dituzte edukiontze berdeak eta jarriko dituzte marroia eta grisa, bata organikoarentzat eta bestea errefuxiarentzat kontrolpekoz sarrerarekin. 9 hilabete egingo dituzte froga eta 9 hilabete horietan ez bada helburua lortzen, hau da, zaborren gaikako bilketa 70% iristea, orduan atezateko sistema ezarriko lukete. Eragile guztiek azpimarratu dute Arrasatearrentzat akordio ona izan dela eta dei egin die herritar guztiei berziklatze prozesu honetan buru belarri sar daitezen. Pentsatzen ginuen, sinisten ginuen lehenengotatik akordio honetan, eta pentsatzen ginuen helburuetan adostasun bat lortu eskero, gero bestia posible dala. Eta demostra dau hori horrela dala. Helburuetan akordio batera heldu ginen, eta gero sistema. Gu beti esan dugu sistema ez dala helburua.